Maskarien erabileria ez da derrigorrezkoa kalian eta segurtasun neurri barrezak esarriko dira. Ostalaritza eta gabeko aisialdiko establezimenduak otsailaren 28 arte dauke Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzia eskatzeko. Baliabide ekonomiko nahikorik ez dauken pertsonentzako diru laguntzak eskatzeko epiak zehaztu dira. Udako arte erakusketan izena emoteko epia apirilaren 13 arte egongo da zabalik. Astebururako giro aldakorra eta temperatura epelak. Azkan astietan, pandemiaren bilakaeria lasaitxu egin da, positibo kopuruak bera egin dau, eta horren aurrian segurtasun neurrizak lasaitzen jarraituko dabe. Gaurtik, ez da derrigorrezkoa kalian maskarigia erabiltzia, beti bestienganako gitxieneko distantzia bete alba da. Hori bai, barrualdietan derrigorrezkoa izaten jarraitzen dau. Orduan, ez astu maskarigia hartzia etxetik urteterakuan. Gainera, adi egon biharko gara ezagutzera emongo dirazen segurtasun neurri barrizetara. Ostalaritza eta gabeko aisialdiko establezimenduak 2000 eta 70.000 bitxarteko diru laguntzi hartzeko aukeri eukiko dabe. Pandemiaren eraginez, zerbitzua eskaintzeko murrizketak ezarri dira. Esaterako, tabernak gehien ezbe goizaldeko ordu batian zarratzeko agindu eukidabe eta ondorizoz galerak eukidabez. Sortutako galera horreri aurre itzeko, otsailaren 28 arte diru laguntzia eskatzeko aukeria egongo da. Lekitxon dagozen establezimenduari dagokizonez, kafetegi, taberna eta jatetxiak diru laguntza horren onuradunak izan alko dira. Tramitazioa euskadi.eus orrialdien bidez egin alko da. Informazio gehiago edo laguntzia biharrizan eskero, jarri harremanetan Lea Artibai Fundazioagaz eta bertan emongo dotzue informazio guztiza. Baliabide ekonomiko nahikorik ez dauken pertsonari bideratutako gizarte larrialdietako laguntzak eskatzeko 3 epe emongo dira aurten. Laguntza horrek gizarte bazterkeria egoeria prebenitzeko eta leuntzeko helburua dauke, eta eskaeria zuzenian udaleko oinarrizko gizarte zerbitzuetan egin behar da. Aurten, gizarte larrialdizetako laguntzak eskatzeko 3 epe emongo dira. Otsailaren 28tik martxuaren 9, maiatzaren 30tik ekainaren 8 eta irailaren 28tik urriaren 7. Dagoneko hitzordu hartzeko epia zabalik dago. Laguntza hau oinarrizko gastuari aurre itzeko bideratzen da. Bestiak beste, alokairu gastua, energia gastua, etxe bizitzen mantenua, hezkuntzia, elikagaizak edota erropakin lotutakoak. Pandemia garaizan nabarmen igo da laguntza honen eskariza. Iazko urtean, Lekitxo 108 onuradunera heldu zen. Lekitxoko udako arte erakusketan izena emoteko epia zabalik dago eta azken aguna apirilaren 13 izango da. Erakusketa honek, alor ezberdinetako artistengana heldu nahi dau arte aniztasunaren adierazgarria izateko. Izena emoterakuan, artistak bere lanen argazki eta dokumentazioa aurkeztu beharko dau eta lehentasuna Lekitxoko eta eskualdeko artistak eukiko dabe. Erakusketan parte hartu nahi daben guztizak, Lekitxoko kulturretxera hurbildu aldira izena emotera, edota kulturretxea abildua lekeitio.eus elbidera idatzi. Oinarrizak lekeitio.eus orrialdian dagoz eskuragarri. Bariku honetan, Agertxo Pirata proiektu solidarizuen dokumentala eta solasaldiz aurkeztuko dira ikusgarri zinearetuan arratsaldeko 7:00. Minbiziza dauken ume eta nerabiari laguntza eskaintzeko egindako lana azalduko da bertan.
Sarrerak doainik lortu halko dira zineko lehiatilan emanaldiz hasi baino ordu bat arinaotik. Otsailaren 25an, Esti eta Mikel Marquezen kontzertu eukiko dugu ikusgarri zinaretuan. Aitxalabak azal berritzen izeneko diskua atara dabe alkarregaz, eta honetan agertzen diren abestizak, eta baitxa Aitxaren beste klasikuak akustikoan entzun halko doguz. Sarrerak salgai ohiko lekuetan 10 euroren trukian. Oroitzapenek esnatu nautea metxetan nengoela. Que no cunda el pánico. ¡No estoy loco! ¿Por qué mienten sobre esto? Ya no hay marcha atrás. Moonfall. Indar misteriotsu batek ilargia jotzen du bere orbitatik kanpo eta lurraren aurka bidaltzen du ziztu bizian. Mundua suntsitzeko zorian egon baino, aste batzuk lehenago, Joe Fowler astronautak dio planeta salbatzeko gakoa duela. Baina Brian Harper astronautak eta Casey Houseman teoriko konspiranoikoak baino ez diota sinisten. Heroi zinezgaitz horiek ezinezko misio bat antolatu dute espaziora ilargiaren gainazalean lurreratu eta gizateria salbatzen saiatzeko. ¡Tío, se ha ganado! ¡Vámonos a casa! Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur goizian giro eguzkitsuak jarraipen euki dau. Arratzaldetik aurrera beodeizak be agertu dira eta zerua tapata geratu da. Bizar lehenengo partian girua goibela eta euritsua izango da. Arratzaldiak aurrera einala atertzera egingo dau eta gabian beodeizak gitxitsu egingo dira. Temperatura maksimuak nabarmen bajatuko dira. Zapatuan odeizak eta ostartiak agertuko dira. Hegoaizia nagusi izango da barriro eta horrek eraginda temperatura maksimuak igo egingo dira. Minimoak bera egingo dabe. Gabaz, hegoaizia intxar hartzen jungo da. Domeka goizian, ateri utziko dotzo hegoaldeko haize zakarren eragina gaitxik, eta temperatura maksimuak gora egingo dabe. Eguerdi partian, haiziak ipar-mendebaldera egin eta euritara joko dau. Hurrengo asterako, ipar-mendebaldeko haize zakarrak, giro euritzua eta temperaturen beherakadia ekarriko gaitxuz. Guazen argazkizakin. Miren mentxakak ardizen argazki honek bialdu gaitxuz. Florrandoinek negu betian udaberriza aurreratu dala erakutzi nahi izan gaitxu hurrengo argazkizetan. Amaitzeko, Jon Zubiaurrek garraitzirlatik filmatutako gaztela soso eta garabilen irudi eder honekin bagoiaz. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.